Kaixo, Jennifer. Haupa, zelan. Ondo. Markatu atzerapen aske, santu zinatu. Jennifer Perex Etxebarria naiz. 23 urte ditut eta Otxarkoagan bizi naiz. Kaledorkaiko Ijito Kultur Elkartean lan egiten. Jennifer, Txurdinaga auzoan gaude, zu hemen bizitzea? Bai, Otxarkoaga aldean, baina, mugan nago, Txurdinaga eta Otxarkoagan mugan, bai. Aizu, bi auzo hauetan Ijito asko bizizeat, ezta? Bai, Otxarkoagan Ijito asko daude, baina populazio gehiena ez dago Otxarkoagan. Bilbo osotik da Ijitoak daude, orduan Bilbotik daude guztiak. Banatuta zaudete. Bai, banatuta, bai. Eta, hemengo paioak zegoz tratatzen zaituztegu Ijitoak. Oraindik aurreiritzi asko dagoela iruditzen zaizu? Nire kasuan ondo, nik beti errespetatu dut eta errespetatu naute, orduan ondo. Eta aurreritziak, oraindik aurreritzi asko daude, baina nik uste dut aurreritziak sortzen direla ezagutzen ez duzunean, orduan, ezagutzen ez duzunean, orduan aurreritziak agertzen dira. Eta gurasoek kalo hitz egiten dute? Bai, kalo igual lehen Ijitoek kaloa bakarrik Ijitoek hitz egiten zituzten, baina orain egia da kaloa mundu guztia erabiltzen dugu, konturatu gabe hitz batzuk daude, adibidez pinreles, zu jakingo duzu zer den pinreles, Bai, ez? Ez dakit. Kamelar? Kabelar, bai. Kurrela? Kamelatu azpeiti eraz nik kamelau esaten dut. Bai. Kalo hitz egiten nahi naiz konturatu gabe. Bai, konturatu gabe. Ara. Bai, kamelar, dago ere kurrela, txabala. Hori dena kalo da, beraz? Bai. Erro mintxelari buruz, zuk zer dakizu? Erro mintzela, 1425 urtean, Ijitoek iritsi ziren Euskal Herrira. Orduan, haiek erromanesa zeukan bere hizkera, eta hemengo hizkera euskera da. Orduan, haiek ez ekiten euskera. Orduan, moldatu egin behar ziren. Orduan, egin zutena da erromanesa euskararekin nahaztu, eta han erromintzela agertu zen. Hala sortu zen. Bai. Adibidez, eta esan beharrean, erromintzelaz da tai. Tai. Eta gero, adibidez, la casa erderaz, etxea euskeraz, eta erromintzelaz esaten da keli. Orduan, la casa dago banatuta, eta etxea elkartuta dago, eta hori keli ere elkartuta dago. Eta daude hitzak oso ia berdinak direla. Adibidez, txakurra txukela, la txelotxa, eta gehiago daude, baina orain ez zaitu bururatzen gehiago. Bueno, Kaledorkaiko elkartearen aurrera iritsi gea, zuk ondo ezagutzen duzu, ezta? Bai, noski, langile, Kaledorkaiko langile eta bazkidea naiz, orduan ondo ezagutzen dut. Haizea dago, hotza dago erakutsiko diazu elkartea? Goazen barrura. Hala, akerketa. Jennifer, zein da Kaledorkaikoren esan nahia? Begira, Kaledorkaiko ni jaio baino lehen sortu zen, orain dela 25 urte. Tio Manuel ilusio gaiagaitik sortu zen. Tio Manuel ametsa egiten zuen Ijitoek bere ikasketarekin jarraitzea, gero bizitza hobeago edukitzeko. Horregaitik jarri zuen erromanesez biharko Ijitoak. Orduan hori da, Kaledorkaiko biharko Ijitoa da. Eta zenbat bazkide zeate? Orain gara egun baino gehiago bazkide, bai. Eta nongoak? Bilbokoak, Bermeokoak, Larriosakoak, Burgosakoak, eta ez dakit azten zaidan bat. Eta zein da elkartearen helburua? Gazteekin eta umeekin lan egiten dugu eskoletan eta haien familiarekin ere. Musika eta kirola erabiltzen dugu Ijitoak eta Ijitoak ez direna elkar ezagutzeko. Eta Ijito emakumeak asko esan behar dute. Antolatzen dituzuen ekintza guzti horiek, horietan Ijitoek hartzen dute parte edo paioek ere bai? Biok. Adibidez, bihar, apirilak 8 da,
eta guk antolatzen dugu, apirila 8 da hijito nazioarteko eguna, eta plaza berrian beti egiten dugu festa bat, eta hori, han joan aldira hijitoak eta ez hijitoak, eta orduan oso ondo bebasatzen dugu. Eta antolatzen dituzuen ekintza horietan, euskara entzuten da? Zure kasua isolatua da edo? Gaur egun hijito gazteak euskaraz hitz egiten dute, bai, eta euskararen alde daude haien hizkuntza ere delako, ez? Guk hijito euskalduna gara, orduan euskara gureara ere da. 2 urteetan egin dugu korrikan parte hartu dugu, kilometro bat erosten. German programan ere egon gara. Agertu zineten? Bai, agertu ginen, bai. EGK-an parte hartzen dugu, Herrien Laguna bazkideak gara. Euskararekin gaude, ez? Aizu, eta ikasketekin ere bai. Ze hemen ikusten dudanez, elkartean garrantzia handia ematen zaio ikasketei. Zegia da, hijito gazteen artean, askotan ikasketa horiek uzten direla. Nola egiten dezu horren kontra burruka? Gazteak garenean ez dugu ikasketaren importantzia ikusten. Orduan, batzuk uzten dute, beste batzuk utzi nahi dute. Hemen Kale Dorkailuko laguntzen diogu eta animatzen diogu jarraitzeko, ikasketekin, eta gero gehiago egiteko, pizkanaka gehiago egiteko. Tio Manuelen ametxari jarraituz? Jarraituz, bai. Amets horrek 25 urte egin ditu, egiten gaude, urtebetetzean gaude, orduan, nik opari bat emango dizut. Ara? Eskerrik asko. Gustu handiakin emangoet. Bueno, eta egin zure lagun batekin, Ana Abigaillekin gelditu naiz, eta iristea errengo da. Bai, iritsiko da, oraintxe. Kaixo? Kaixo. Abigail zuzea? Bai, ni naiz. Ana Abigail Bizarraga naiz. 19 urte dit. Gabriel Aresti ikastolan egin dituen nire ikasketa. Han ikasi nuen euskara. Nire aita elkarte honetako presidentea da. Abigail, zure aita Oskar Bizarraga da. Hemen elkarte honetako presidentea. Eta esan diate, beti oso argi izan zula, zuta zure aizpa D-ereduan apuntatzea, D-ereduan ikasi behartzen dutela, ezta? Zailena ze izan da, euskara ikasteko orduan? Aditzak. Aditzak. Zuk alaba txiki badezu? Bai. Oraindik oso txikiak? Bai. Baina, zuk ere argi dezu, gero D-ereduan ikasiko dula? Bai, nire alaba dauka, bosila bete dauka. Eta ni argi daukat bera D-ereduan ikasiko duela. Nire senarra eta nire gurasoek bezala pentsatzen dugu. Berarentzat errazago izango dela gizarte honetan integratzeko. Aizu, hijitoaren kulturarekin umoreare egiten da. Adibidez, ETV2an badago pertsonaia oso famatu bat, Nekane Amaia. Bai. Gustatzen zaizu? Nik ez dut ezagutzen programa hori, baina umorea noski gustatzen zaigula. Baina depende ze umore. Hijitoekin broma kontrolatu behar ditugu, ze txartu interpretatzen dira. Adibidez, joaten bada eroski batera, lapurtzen badu eta hori, hori guri... Kalte egiten du zuen irudiari, ez hori esan nahi zenun. Bai. Euskeraz primeran egiten dezu. Euskal kulturan ze? Badaude gustatzen zaizkizun gauzak? Adibide bat emaiazu? Pizka bat txistua. Txistua gustatzen zaizu? Bai. Ara? Txistua. Eskolan etzen duen ikasi? Ez nuen ikasi. Eta musikan? Badago gustatzen zaizun euskal talderik? Bai, Kensazpi. Txikian nintzenean, entzuten nuen. Eta guri paioei, zuen musika eta gustatzen zaigu, ze iruditzen zaizu? Ze ikusten dezu? Denetik dago, batzuei asko eta batzuei ezer. Kale Dorkailikon Tio Moro daukagu, paioei ikasteko balmak jotzen. Ara? Probatuko nukenik. Lagunduko iazu? Bai. Goazen ikastea, venga. ¿Hemen dira? Bai. Entonces, lo más seguro es que el de abajo se va a quejar. Ospakizuna nolakoak izaten dira? Gabona, oso elegantea, guapak ipintzen gara, soinekoekin, takoiekin...
moldatzen gea paioak txaloa jotzen? Asko kostatzen zaigu? El problema es que estamos en el norte. Concretamente estamos en Bilbao, en Euskadi, y que un payo vasco toque las palmas, pues la verdad es que tiene su ciencia, ¿eh? Tiene ciencia, tiene su mérito. Zergatik? Pues la verdad es que no es normal. Vamos, creo que ahí es donde rompemos, digamos, la innovación. Ahí rompemos lo normal. Zenbat denbora behar da, arte hontan ondo defendatzeko? Requiere su tiempo. No vamos a engañarnos que 2 años o 3 mínimo, para hacerlo medianamente, ¿eh? Zure ikasleek praktikatu beharko dute, non ensaiatzen dute? En sus casas, como buenamente puedan, sin molestar mucho al vecino debajo, ¿no? Porque quieras que no quieras, tocar las palmas no es solamente tocar las palmas, sino que además tiene, hay que tocar con el pie, entonces lo más seguro es que el de abajo se va a quejar, ¿no? Oye, ¿qué vas arriba? Gelditzen zeate beste nonbait praktikatzeko edo denok batea txaloa jotzeko? De la Asociación Caladurca Chico, cada final de año solemos juntarnos en las calles, en las 7 calles, en el casco viejo de Bilbao, y hacemos una telegira donde juntamos las clases que somos y vamos tocando las palmas. Ahí donde practicamos lo que hemos estado haciendo durante el año entero. Erakutsiko diazu trukotxoren bat, azkarrago ikasteko? Sí, muy fácil. Bueno, pongo la mano izquierda recta, los dedos juntos, y con la mano derecha, estos 3 dedos, pego en las almohadillas, ahí. Ponemos ahí. ¿Sí? Pon un poquito más la mano, un poquito, ahí. Ahí. Ya estamos haciendo, promoviendo ruido, y luego después del ruido, cuando ya empezamos a hacer ruido, empezaríamos a hacer música. Muy bien. Aprenderé. ¿Eh? Una vez más, Marian, y ya te dejo tranquila. Va. Otto, me gano gore. Bona, Abigailzuk ez zuelako ikastaroen beharrik zuka odolean daramazu, ez? Bai, zuk esan duzu moduan odolean daramat. Aizu, eta noiz jotzen dituzue txaloak? Ba, urtebetetxeetan, ospakizunetan, horren festak. Eta etxekoak denak jakingo dute, txaloa jotzen, ez da? Zuen etxean adibidez, ospakizunak nolakoak izaten dira? Gabonak, hemen bezala baserritarrez jasten zeate edo? Ez, gabonak guretzako ospakizun egun handia izaten da. Guk denbora guztian, dantzatzen, abesten, eta horrela denbora guztian. Eta gero, jantziak oso elegantea, guapak ipintzen gara, soinekoekin, takoiekin. Hemengo ospakizun egunak ospatzen dituzue, adibidez, ez dakiz Santo Tomas eguna eta olakoak? Ez, Santo Tomas eguna ez dugu ospatzen. Ospatzen dugun eguna da San Juan. San Juan egunean, zutar inguruan eseritzen gara familia guztia, eta ora besten, dantzatzen eta ondo pasatzen. Da txaloa jotzen, hainbeste praktikatuta, garo, ikastaro beharrik ez dago. Ez. Zuen elkartean, bi kulturen elkar bizitza errazteko lan egiten dezue. Hain desberdinak dira bi kulturak? Bai, desberdinak gara. Egiptoen kultura oso desberdina da. Gure ohiturak eta tradizioak, adibidez, pertsona bat hiltzen denean, edo eskontzetan, oso desberdinak. Paioei gomendatuko zenieke zuen elkartera joan eta kultura ezagutzea, ze esango zenioke? Bai, hori garrantzitsua da, haiek guen kultura ezagutzea eta guk haien kultura ezagutzea garrantzitsua da konbibentziarako. 20.000 hijito inguru bizi dira gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan. Zure bizilagunak dira, nireak ere bai, eta elkarrengandik asko dugu ikasteko. Esaterako, txaloak. Zaila bezain ederra den artea.